zaizkete, eta inguruko lagun eta familiko kide. Orain, euskararen eguna izango da. Aitzakia, baina azken bora honetan ez dugu atsedenik. Gure eskola eta bertan, landu dituen ariketak eskaintzeko asmoa da txoko hontan. Hasteko antzerkikin ekingo dio, gure lana alegia. Elkar ezin ikusi da bere izenburde. Fernando Amezketarran pasadizo bada eta ordu asko manditxau bera prestatzen. Laster ikusiko dugu ezertako bali izan duen. Amona, netzatan laikena izan jertxea. Ezan joni, ik lehendiken nahiko jantzi baun. Nahiko ez omen nahi noiz izaten, baino iliazpa justak beti ikutzita kontara jantzera izaten izkin. Ta berri bate, neziko ura pentsatu inat. Garaien, etzan nolakai? Nola ebizu zineten ba, Atena? Larru horritan? Larru horritan? Esten imilitan, uskatutako kinsarritan. Tia, hume, gaueko gierre berra eta ez gerdilanen ibili. Lasai, ama. Irini baldin badao, gu gati bentzat ez da faltak izango. Ta, Bagarrunak eosi aldia, Josepa? Egosi, ez zoixen, ordu bete izango bat asutan jarritu dela eta nola negatzu bai egosite otea. Ni zer zaginat ba. nola jakingo dua berorrek alkitin muitu ere zeiten da. Ire sasoia hola uste aldu. Ire sasoia eukidanu, unuzkeo errezitako diuztik indanitu. Baita zeare, hago isilik begire. Ik nahiko suerte ba hon, eunero olako otordu jatekin da. Garaien, etzan nolakai? Zer jate zenuten ba, Atena? Intxe horretala? Azala, altzan bezala, harrapatutago janda, beste keska ezala. Arre, askoa! Bestela, behatuko jat, kaskoa! Iba, jolo, erantzen aldio bate. Ez zaitu berealako netxeatuko? Moiatxa, dumosek markantzuzko dagoneko. Ba ezak badie jotaz! Gire amak gaur hartu behar dipuza aldako asto dotore ikusita. Ikuieko zezelako da astoa. Arre, burro kondenau! Aurrea joateko sandit, eta guainik eben hau! Arre, burro blanko, inor jarrik emanalterako. Josepa! Aiatu beha! Asto dotore batekin! Bai, hau poza, kezkatzen hasitan nuen oantxe. Egun herria galio izateko, ez da nahiko astoa. Itxu ez balin ba, ikuiukoa bezala. Baita, zera. Arek hogei urte bat jota, itxutu errenemal izatea argitzeko aldaba. Hortaz, hemendik aurrea, jaten da seskitan ekarri beharrik ez da izango. Bazen gure lana harintzeko garaie. Asto hemen da, zamak guk garaiatu! Ez da pentsatu, Ha! Gue garaien, etzan nolakai? Baina, Arrastaka! Arrastaka! Batzuk tiraka eta beste bizkarka. Oain, bizkarra aukera eta jaso zibikanka. zezia mona, asto berikatzen. Berikatzen ez, astoa itxura otean ez ikusten. Ze uste du behirorrek, Fernando Jozen eziri esatzeko da? Ba, etzeginat ba, Asto honek esku esaitzeko itxurik ez du baiten. Keno, ikusiko zuen, nik magia akutakon atzean horrengo. Ekatzan magia, baina do! Tore makia, kuriezko bintzat. Inoa jagota ayuda. Gorri jantzita! Oain, bi asto itxuko etxen! Ik amezketako marka utzi da txubaitu. Hau eixenik behorrire, daskuto da zenik ez da ditzaioketa. Gure Fernando edo zuten ziria sartzeko gainena eta asto etxu erositetu horretzea, zure zaren ditxuten hasiko. Ni itxuto? Baita zeare, bai eta nenia amezketako galen zein da bilaren zautu. Behar ba, urrutia be baino, gertu izan goztuak atxa. Tia, ire eskola ondixen berratzen nahi ez ez? Begaraien,
Eta nolakai? Zatzen badakuna, nera pista honekok tan karinekok. Dios, pratu nitunik hain ustiko. Tia, zoazte. Astorrek ez beti ikusiko baino, nila aspertu naiz beha ikusten. Eta horren zen gauak, Ba, nahi honikek asto honen aurreko jabei diru guztik aurtuko balitezkio. horrek zantzatu konponduko. Ia, jolo, honezkio ia ongo zautuko goa. Ondo, ero... Lehen astoztarronen bila edo ikusteko eta mentat giatu da gizomak. Adariko kruze hortan. Bai, ba, ez diat uste etxea eskutxiko honik. Edo zer pentsatzen aiztea, Pentsatzen nahi nau, eta ez kit ez esango gauzak ondo lotu arte. Horretartzeko tena zentzia bakatu. Noski, ikoan ine bengo danak. Nikolako gauzek siesta bat inez oto pentsatzen jo. Eta beko gaztaio putin honoriz, etzan da. Lasai, zuetetzen zuetetzen. Dios, nik enun uste gu Fernando inorren atzaparratan ere ikozanik. Beti burua intente ibiltzeak bi ondorio baitula, humildiko honetan. Nik ez dut uste ba, biazoi gure etxen demaluz izan gehienik zingu. Asko lor baino, honezkio zehaz pentsatuko zuen. Gure atxik, besok ez ditu behi, baina buru dezunak alabeo. Gure garaien, etzan nolakai? Zertzineten baliuna, denak tontok, Tontok! Eta ez nola nahiko, hortain ditzatela, gu indako. Txerri ere sortu zen manumetxetik, moinik ez aldakin nondik ekarri zen. gehien pentsatu dian, baino zeri falta zaion, earki zabaldu zana herri. Iso, infernuko bidean eroi gabe. Arratxaldean naukauzu jainkoak. Baita berori ere ontsi hastian. Letxe honek goxotasuna falta honi behintzat ez aldinok esango. Zuen epeltasunek buruz aialtzea? Ez hortaz bakarrik familia bera goxoi buruz bai. Jende mordoizka sukalden bakoitza beharen eta denak apal-apal. Ez da beti hola izaten, baino holako familietan konponezinak izatea ere ez da, dutzeko izango. Noski, alare, familia bilduta ikusteko. Jainkoa jortu egitea bezalako ez dela hau izatzen, eta errosario erizaten. Beharko, eunero gainea, apuatzeko prest gaudenen da gozo puntxo jarri zegunen, zerta errosario errezatu behar, gozo jartzea horrean mona. Hijo, setxo, da, zerua komitea errezatu gabe irazi nahi alde. Gure garaien, etzan nolakai? Nola moldatzen zineten baliuna, errezatu gabe. Irrezatuta, askotan belaunik atuta. Ha, indakoz, ondo apituta. Bestera bateko errosarioke izatei egure txen, banazkoak dago txek izatean zintxusoi behintzako zaldateako tartene. Ez, politia denak, oi bai, gustatu behar. Atxaldeon erretere jaunaz. Gozatuta gatoz eta zerbait hango beruke. Basotik egun mordo ekarri deutta, atxelen txikien pentsatzea. Txoixo muturrak ditu beste eta pari bitarteko ingo zuen. Ozondo, torixo zer da. Gura etxek gerbetan ezagutako txerriarena. Nola esan dezu? Ne txerriarena izango. Nola berretu jauna? Egun baten txerritetik alde intzun da, gau erdi arte ezin harrapatu. Sasitartetik basurdea bezala. Zen oso izena izango. Ez, bere horren etxetik ostetako tankerakoa. Goxa, martxori. Sasi izate dibilitako txerri hobena izaten da. Goxa hola. Tia, zoazte! Tia, zoazte eta gabe alde
zen egurri napilatu gero dena errekoa eta. Aier, Terangona, poz handiat ez zuen hori ikustean. Eskerrik asko Maritxu, eta nik ene bideiekin beharko jot. Etxontako gira eurtzea da leikusiketa. Azten zinetxea, gorekatu bezabentzat horrek, Bai hoxe, ja, besteak arte. Segi holaxe bezala txintxo eta jatorrak izaten. Ne kontu oitena! Tomerarra, gaina, edera, tolereni, txarra. Come, burro lento, beti jateko pronto. Ki bat jolo, bi gizon etorri ditu, eta aitangatik abizen ditek. Zuzerian, nuen, Asto ikuste batoz, ogure etxen bada bastori salgai? batez, bi, Eta guetik jakin gabe! Aukera baston behintzen. guazen, nire zekin ez dut altxeta. Sartu, lasai, hemen txauzketa bi asto, bikainek gainean. Lehen astua zenuke lasan entzuta guen bi! Bai, nire josi nahi nituzketa, bera nire batetu. Bi asto txauzea puntzatuen. Hala ere, ez zaituko langiri sobratuko. Zeua, ez diazu bosengu gustatzen zaizkizunik. Ez du da ezkenio. Zar xamar gematu behar, Zer xamarek? Bueno. Guandigan sasoi bikaina aukea. Zura polita dute Fernando eta asko eskatzen aluzik bi asko abengatik. Asko! Kiba, balio dutena. Egun errean bakoitzagatik. Baina, ez da dauka inolako akatxik. Gatxik, baita zeare. Ondo jatue, azkar dieta. Bueno. Erre esan behar bali bat, akatxik. Eta zein akatxori, ezkutuan ez utzi. Alkar ezin duela ikusi, besteik ez. Besteik ez bada. Bate bordako lanak hemen betuta. Beste osoro nebi beharko gehienetan. Ez dut elkar ikusteko aukera handirik izango. Bez? Hoxa badena, hartu biastok, ez zu eta muntzeko beta egizango. Hori dirue Fernando eta behin ikusteko toki guizeu. Arre, burro kansau, lanik ez daun, baserik ez daun. Arre, burro guapo, egunero horaz pagarrako. Ezaguna da inguruotan, bide Fernando azkarra. Abilezian eta trampatan, seguru dela bakarra. Biasto itxuku induan zain, zein egoera kaskarra. Hauek salduta erosiko du, txekok parea earra. Bai, ala xene, Joseba. Itxun dira esango zenien ba. Nik esanen diet, ulartu da gazu mentzat. Nuen txeko izenen atzenu bat zikinduko. Ez. Jokatzetan sartzen azikin dugon gan. Nik guan jaki asko ez salto. Opa! Aita, honezkio, bide bat zereko arbola jodu, asto batek. Bai, ni pedarrik argi euskara entzun behar ditunak entzuteko, Baina, tiro ere bueltatu, Ez, hoxe, traktu da, amezketan da Albiz Durantz. Gue gara jene hola zan. Artuna, zertu beti beharratzu. Beharko, hitza dalako, ez da horren aldeko ifaltako. Aizu, Fernando, biro, datu eguzu. Zure astuak itxuak dira. Engainatu ingatuzu. Nola? Ondo atxu batek. Ez, galdu izan izuen. Baina itxuak dira ordea. Esan gizuen, aukar ezin zuen ikusi. Eta zuek gabare, eosin esan zuen. Baina, guk azken unolako ikulertu. Hori ez zen, kulpa har, konpon, Marianton. Ez aldi gutu ziruri botatuko. Ondu, hartu eberte indero do, Lasta tratue. Jo, sarti guztu darra goingon. Zuek esagatu behar dinetan, jazta.
saldu ditut nik, naiz eta esan egia. Ez dute ulertu beren kaltetan, nik esanaren erdia. Tonto ibiliz nolatan hasi, gure familia handia. Gose naiz eta proba ditzagun, gazta puskata ogia.